Dato zen urteotarako, aize energiaren sektoreko ikerketei esker, osagaien ezaugarri teknikoen hobekuntza aurre ikusten da. Hobekuntza horiek besteak beste honako hauek dira: errotoreen biratze abiadura aldakorra. Horri esker, aizearen indarra hobeto aprobetsatzeaz gain, dorreen gaineko indar mekanikoak murriztuko lirateke. Aize sorgailu sinkronoak garatzea, korrontearen maiztasuna sistema elektronikoen bidez doituko luketenak. Besoen diseinu eta materialaren hobekuntzari esker, beso iraunkorragoak eta errendimendu handiagokoak lortzea. Osagaien volumen eta pisua gutxitzea ekarriko duten diseinu berriak lortzea espero da. Serie handiak fabrikatzea eta horrek fabrikazioa automatizatzeko aukera ematea. Artara, kalitatea hobetu eta prezioa jaitsi egingo lirateke. Obekuntza horiek guztiak gertatuz gero, aize sorgailuen kostua murriztu eta potentzia handiagoak erdietxiko direla aurre ikusten da. Aizearen energia pantailan ikusiko duzuen adierazpen horrek ematen digu. P, aizearen potentzia da, aizearen norabideari zut den azalera unitateko. M, ostera, denbora eta azalera unitateko zirkulatzen duen aizearen masa da. V, azkenik, aizearen abiadura da. Potentzia kurbetan, aizearen abiadura bakoitzarekin eskuragarri dagoen potentzia adierazten da. Horra hor, mila eta irurogeita kilobateko aize sorgailu baten kurbako abiadura aipagarrienak. Abiatze abiadura, aize sorgailua energia elektrikoa ekoizten azteko behar den abiadura txikiena, Abiadura izendatua, potentzia maksimoa lortzeko behar den abiadura. Abiadura horrekin biurketa errendimendu handiena lortzen da. Gelditze abiadura, abiadura horretatik gora, aize sorgailua gelditu egiten da, segurtasun arrazoien gatik. Esan behar da, aize sorgailuak potentzia maksimoan, izendatuan, lan egiten duen urteko ordu portzentaia oso txikia dela. Adiskideak, hause izan da, aizearen gainean esan behar nizuen guztia. Aio eta ongi pasa.